Elizaren 2000 urte luzetako historian, jai berri xamarra da gaur ospatzen deguna. Berri xamarra bigarren mila urtekoa, mila garren urtetik leister, guretzat zarra, baina 2000 urteko historian ez hain zarra. Iparraldeko gure kristau senideek festa berri deitzen diote gaurko jai honi. Hain zuzen, garai hartan gertatutako teologi eztabaidei erantzun nahiez, eta jaunaren egiazko presentzia eukaristian zegoela defenditu nahiez, jauna agirian hartu eta kaleetara ateratzen hasi ziren kristauak. Jai ederra, borondate honekoa, garai bati erantzuten ziona zalantzari gabe. Eta gaur ere guk, fedez eta sendo aitortzen dugu jauna betiko eukaristian presente geratzen dela guretzat, baina doktrinaren defentsa hutsa ote da eukaristiatik ikas genezakeen bakarra? Edo emaiozu ezuek jaten esaldi horrek nolabait zulatu eta zauritu behar digu gure bihotza eta piztu behar du gure kezka? Gizadiaren historian gertatu den gauzarik bikainenetakoa eta ederrenetakoa eta zalantzari gabe gizadiaren historia erabat aldatu duena, Jesusen gizakunde izan zen. Jainkoa birjina baten erraietan, inork espero ez zuen bezala gizon egina. Jainkoa haragi bihurtua. Eta horrek aldatu zuen gizadiaren historia osoa eta aldatu du hemen gauden gutako bakoitzaren historia eta bizitza ere. Zerginake gu Kristo gizon egin izan ez balitz. Baina Kristo hura, Birjinaren sabelean gizon egina, gurutzeko azken entregaren aurretik, ikasleekin bildu zen azken afarian, bigarren irakurgaiak San Paulok kontatu digun bezala. Eta itun zaharreko apaizgo harri jarraipena bai, baina garaipena eginez, Jesuse bere burua egin zuen apaiz, bere burua bihurtu zuen aldare, eta bere burua bihurtu zuen opari, mezaliburuko otoitz bikain batek esaten digun bezala. Eta Jesusek urrengo egunean gurutzean egin zuen entrega bera egin zuen, azken afarian ikasleen aurrean. Ogia hartu, ogia zatitu, eta ogia eman. Bere buruarekin gurutzean urrengo egunean egingo zuten bezala hartu, zatitu eta puskatu, eta gizadi osoaren salbamenerako gurutzean guri eman. Baina Jesus hortan bakarrik etzen geratu eta piztu ondoren ere, bere agerpenak eta bere maitasuna beti otorduaren bueltan egin nahi izan zituen. Arrai erraiaren ondoan, txaluparen jiran, edo Emausko ikasle galduaiei begiak argitzean. Guk gaur ere bihotzez eskatzen diegu, jauna, geldi zaitez gurekin. Behin gutako bat izan zenuen bezala, behin guretzat bizi emana izan zenuen bezala, eta betiko aitaren ondotik guzaindu nahi gaituzun bezala, gera zaitez gaur ere goiz honetan gure ondoan. Eta zati ezazu guretzat ogia, eta isur ezazu guretzat zure odola, denek jakin dezaten, gure bihotza zugan itxatxia dagoen neurrian besteentzat emana izan daitekeela. Ez da kasualitatea, igande honetan gure elizetan Karitasek maitasunaren egun eder honetan behartsuak gogora ekartzea. Ezin dugu eukaristia ospatu behartsuez ahaztuta. Eman zeuok jaten. Eman zure ogitik behar duenari, eta leial izango zatzaizkio zugatik
bizia eman zuelarik.